Parke natural hau zementua eta asfaltoa nagusi diren inguru batean dago. Oarsoaldea, Bidasoaldea eta Donostialdea ditu ondoan. Halere, aski da begirada pikin bat jasotzea harrien irudi paregabea bistaratzeko, eta gogorarazteko guregandik oso hurbil paraje natural bikaina dugula ezagutu eta gozatzeko. Zergatik daude hor gailur horiek? Zein harriz daude osatuta? Granitoz osatuta daude gailurrak, eta oso atzera jo behar da jatorrira iristeko. Harri horren historia duela 200 milioi urte hasi zen, oso urrun. Garai hartan oso bestelakoak ziren kontinenteak, eta Aiako harria sortu gabea zen. Gerora osatuko zen bi kontinenteren artean, Falka ozeaniar batean, gaur egun Hego Afrika dagoen lekuan. Ezea eta beroa zen orduko giroa. Denboraren poderioz, hainbat eratako geruza sedimentarioak, buztinezkoak, are-harrizkoak, kare-harrizkoak, pilatu ziren Falka ozeaniara hartan. Harri haietan harrapatuta geratu ziren itsasoko hainbat animaliaren hondakin fosilak, eta gaur egun ez da zaila haietariko batzuk ikustea tontorrerako bidean. Briozooak, brakiopodoak, ekinodermoak. Poliki hurbilduz joan ziren kontinenteak, eta plaken arteko talkak itsasazpiko harriak goratu zituen. Horren eraginez, itxuraldatu, estutu eta eraldatu egin ziren, esaterako arbelezko bilakatu ziren. Aldi berean, eragindako beroak magma sorrarazi zuen lurpean, zenbait kilometrotako sakoneran. Arian, magma horrek inguruan zituen harriak baino arinagoa izaki, gora egin zuen lurrazala zeharkatuta. Horrela, 4 kilometroko sakoneran, arbelezko sedimentuen artean, granitozko multzo handi bat eratu zen. Aiako harria ekuatoretik igarotzean, klima beroak garobaso oparoak sorrarazi zituen. Garobaso horien deskonposizioa izan zen gerora ikatz bihurtuko zen lehen gaia. Ugaria Aiako harrietako zenbait gunetan. Baina nola azaleratu zen granito masa hura gainetik zituen harrietan barrena? Antza, igadurak arbelak desegin egin zituen. Granitoak aldiz, tinkoago eutsi zion bereari, eta ikusgai ditugun gailurrak agertu ziren. Ondoren ere, milioika urtetan zehar, igadurak etengabe eragin zion Aiako harriari. Bitarte horretan, gaur egun dagoen lekura etorri zen. Aiako harriak, osatze bide luzean, ezkutuko altxor ugari pilatu zituen. Ezagut ditzagun horietako batzuk. Granito bilakatu zen magmaren zati bat harri artean sartu zen, eta haiekin izandako erreakzioaren ondorioz, mehazainak sortu ziren. Diotenez, baskoiek ere baliatu zituzten meategiak. Nolanahi ere, erromatarrek egin zuten benetako ustiapena. Baliabide baliotsuen bila ari zirela, zilarra aurkitu zuten Aiako harriako galenan, eta ustiatzen hasi ziren. Torrefakzio izeneko metodoa erabiltzen zuten galeriak zabaltzeko. Sua egin eta harria berotzen zuten lehenik, ondoren uraz hoztu. Temperatura goibera horren bidez ahuldu eta pitzatu egiten zuten harria. Era hartan errazagoa zen mailuekin eta pikatxoiekin lan egitea. Eta nola argiztatzen zuten irekitako 15 kilometrotik gorako tunel sarea? Argi armi-armak baliatzen zituzten, etxeko kriseluen antzekoak. Buztinezkoak ziren, eta olioa zuten erregaia. Behin zilardun galena lortuta, zilarrak entzen zioten, eta hirira eraman. Mea aberastasun hark eragin zuen Oiaso izeneko hiriaren sorrera, eta han elkarrekin bizi ziren baskoiak eta erromatarrak. Oiasok egungo Irunen lurralde zabala hartzen zuen, kaiaren inguruan kokatuta. Antzineko ubide batean zehar garraiatzen zituzten salgaiz beteriko itsasontziak Bidasoaren bokaleraino. Handik berriz, beste kai batzuetara bideratzen zituzten. Oharra,
Erromatarrek ez zituzten urrea eta zilarra itsasoz garraiatzen. Gerrariek babestutako orga blindatuetan baizik. Aiako harria ez da bakarrik harria, mea edo historia erromatarra. Parke horrek sekulako pasealeku, paraje eta aberastasun naturalak ditu. Esaterako, pago motz ederrak. Megalito ugari. Irustako ur jauzia. Euskadiko handienetakoa da. Ia 100 metro ingurukoa baita. Ez ezazu utz bisitatu gabe. Arditurri parketxea. Interpretazio zentro horretan Arditurriko meategiak bisita ditzakegu besteak beste. Prest zaude? Aiako putreak. Sai arreen bidozena bikote bizi dira paraje horretan. Ea ikusteko zortea duzun. Aipatutakoa eta askoz gauza gehiago dituzu zain, Aiako harrian.